Zara sola, lagun zahar baten liburua dakarzu, gaurkoan. Bai, zure errekide, bat, errekide, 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 errekide baten e, liburua, gotzon galateren liburu batek dugu, izurri berria izenekoa. E, eta, bueno, novela beltzaren barruan edo sartu daiteken liburua. Beti esaten zuen horixe, eh? munduko literatura guztietan, literatura beltza, zela genero beltza, zela jendea gehien irakurtzen zuena, eta gotzonek bat zuen olako politika egiteko gogo bat eta horregatik e, eh, ekin zion lan horri berak. Eh, beste inok egiten ez zuela eta bera hasi zen eh, gogoki e, eh, novela beltza egiten. Eta bai. nolako liburua da hori? Bai. Aztu da dauka nik zera. Bueno, du? esan ezagun, ordu arte, esan ez moduan, ba, ez zelak egitik eh, polizia novela edo novela beltzaik. Honea eh, ekarri izan dugu lehengoa izan zen polizia novela ama ostegun urgainen. Gero, ba, Xabier Gereño, Txomin Peien, eta batzuk baziren, novela beltzak idazten, baina horietako bat, nabarmenetako bat, gotzon garatu izan zen, ez? Eta izurri berria da bere laugarren novela beltza, eta garai batean ba, asko irakurria izan zen, argitalpen eta berargitalpen ugari egin zaizkio liburoni. Eta kontatzen du, bueno, abia puntua, ba, novela beltza askotan bezala da ba, gorpu bat aurkitzen dutela, e, ba, e, zabortegi batean, e, neska gazte baten gorpua, e, neska hori ba, eroina zalea zen, eta eta baita prostituzioan ibilitakoa, eta orduan ba, deitzen diote detektibe bati, aitz eta izeneko detektibeari, dela protagonista eta lehenko pertsona nirazten duen narratzailea, ba, ba, kasua argitu dezan. Eta hortik abiatzen da novela guztia, Bilbon pasatzen gertatzen den novela da, eta ba, pixkanaka, pixkanaka ba, kasua ba, jakiten. Eta... Biara munean, amaiketan jaikin nintzen, Nire lanean gau asko kaldu behar izaten da eta mendekuz, beharturik ez nagoenean, izarei ahalik luzaroen heltzen diet. Amaikagarren bizitzako nire gela leiotik begiratu nuen. Zeru uerrak, ezkabia zerdoildurik zirudian. Etxe berria lantegi tximinetatik esorturiko kelaino zuri bilbo osora zabaltzen ziren, pinu ondo ikaragarri handi baten adatxa bailiren. Noiz behinka, haize bolada epelek zeru zikinak nahasmasean altxarazten zituzten. Goizalbak estria hori olio txuez gantzuturik. Urazen Bilbo. Lehenengo lana, hoja del lunes, egunkaria erostea izan zen hotelean bertan. Antzetorren, sucesos, horri aldean idaz bat nire argazki eta guzti, zein arazotan nenbilen esanez. forma kanonikoa da edo edo berritzailea edo nolakoa da Ba, neko forma estandarra du, ba, e, lineala da kontaketa eta neko neko bizia, niki usten jodan arazo nagusia da. Nolabait kasua e, bere baitan joaten da eh ba argitzen, ez? E, eta nolabait detektibiak ez du gauza gehiagirik egiten kasua e, argitzeko. E, neurri horretan baneko egiantzeko dotasunaren aldetik batzutan ba, ba, galdu egiten du, ez? Eta batzutan ba, pentsa ezak irakurleak, ba, bera ere izan zituak gara detektibea, <laughs> ze azkenean ba, telefono deiak izaten ditu, asko enkontruak eta horrela lortzen da e, argitzea. Ez da, bera, e, jauna oso abila berez gertatzen dira. Bai, e hori da, berez gertatzen zaizkio e, gauzak eta horrela joaten da. Horrela. Eta izkuntza aldetik? Bueno, ba, gauza batzuk aipagarria ditu. asteko, ba, nola marka ugari azaltzen dira, ez? Ba, estatu batetako nobeletan eta askoaz agertzen direnak, ba, kotxeetako markak, e, revolverren e, markak, edarien marka baita ere, kasu honetan detektibeak e, Ginebra e, edaten du. E, eta horretaz aparte baita ere ipagarria da atxotitzen erabilera. Ba, neko nabarmena da atxotitz ugari erabiltzen ditu eta esan barra gotzon garatek gero ere idatzi zuela liburukote bat horrela atxotitzen e, ingurukoa eta orduan ba hori ere neko aberasgarri egiten du bere prosa edo Han biltzen zen baserriz baserri atxotitzak biltzen e, imagina bat jendek ikusiko zuen autostop eginez eta eraman ere bai zenbaitetan bai lan eskerga egin zuen hortan ere bere buruari jarri zion lan hoietako bat izan zen baina hau izurri berria gaur nork irakurri beharko luke Ni gomendatuko nieke novela beltzen zalei batez ere, ez? E, gure historian ba, liburu ba, irakurrienetako bat izan da bere garaian, eta gaur egun ere, ba, lehena ipatu ditu den gauza horiek alde batera utzita, ba, irakurketa bizia eskaintzen duen e, liburu bat da, baita ere ba, garaiko e, bilbo ere ondo erretratatzen du, Hau e, da, gugen jaina horreko bilbo bat azaltzen da, laroi garrena markadakoa, eroina ba, ba puri-purian zegoen garaia, eta lehortatik ba, ba, novela beltzen zalei gomendatuko nioken liburu da. Ezkerrik asko, bainan zara sola, datorren astean beste bat ekarriko diguzu, eta orduko hartan gainera poeta bat eukiko dugu geurekin, Luis Garde jauna, eukiko dugu poesiari buruz berbetan hemen, sautrelan tenore eta leku berean, Euskal Telebistaren pantalietan. Ordura artean, zintzo ibili, ala ez, hori zeuen autua da.